Egunero ez dago mito bat elkarrizketatzeko aukera, eta hori da gaur hemen Info7 irratian Espalak elkarrizketa sorta bereziaren baitan egingo duguna. Gurekin daukagun pertsona, herri kulturaren erreferente bat da, eta euskal kirolaren historiako pertsona importantenetariko bat da, atletiken elastikoarekin 600 partio baino gehiago jokatu dituena, lehenengo plantillan 17 urte igaro zituena, birritan kopako txapeldun, UEFako finalista 1977an bebai, baina bueno, hori baino, berarekin, pertsonarekin hitzein nahi du gaurkoan, Jose Angel Iribar, egunon, eta eskerrik asko Info7 irratian egotegatik. Egunon, eta eskerrik asko zuei. Jende askok ez du Iribar jokatzen ikusi, baina orain izaten du, bai. Orain izaten du, bai, eta gainera, hori da, Julen Guerrerorekin talde berdinean, edo Danirekin, baina azkenean hau-zahokoak zenolako garrantzia duen. Horrelako talde batetan ez, transmititzea, belaunaldi, eta zuk ezagut, ikusten duzu lehen pertsonan, kasi aritza durizek, baina autografo gehiago sinatze dituzu horinik. Ez da pentsatu ere, baina asko sinatzen ditut, baina aritz dago beste maila batean. Hor ez dakote bere enbidiari, baina autografoan da, kontu hori egia esan, oso polita da. Humeak etortzea autografo bila, bere aitonak esan diolak, bestakize, eta zea, eta kalian zoazela, txopota, mutik urtiko, eta bueno, agurtzea, eta eguna zeatu egiten dit, alaitu egiten dit, eta benetan oso polita da. Eta horrek balio badu, atletiken txako zerbait hona bada, eta balio badu, jarraipen batek bitzeko, eta antzinako jogalariak mandutena ere, nolabait rekonozimentu bat eukitzeko eta nik uste dut, hori, atletikentzat inon baino importantagoa dela hori kordon umbilikal hori oseatzea, eukitzea. 71an trantze personal komplikatu izan zenuen, azukar tifoideekin, gaixotasunak gogor jo zintuen, eta imaginatze dute bertatik pasatu ostean, horrelako berrirobe, futbolari izate berrirobe titulo bat irazte, pertsonalki ere izan berduela zapore gozoa bat. Gaina horrek gaixotasun hori izugarria esatzen, nik beti izaten dut, badakitela zer den egotea horre, filo, horke sentitu nuen, jendeak esatzen, baina hori nola da, hobe ez pasatzea. Baina, gero ateratzen zenean, nik uste dut dana, duzula pertsona bezala ere, beste gauza batzuek, reflexioa ondila egiten duzu, arrenatzen duzu, zein gera ezer, amendik, kiroletik da dana ondo, eta bizitza guztua, baina gero, edozein momentutan puntualek pikutan, ez da. Egia esan, suerte hauki nuen ere, segituan, lortu genuela, gainditzea gaixotasun hori, jarnitzen berriro jolasten, naiz eta hain ondo ez egon fizikoki eta lortu genuen, erabaztea Castelloneko txapelketa hori, eta berriro ere, lehen epatu genduen, hori zaletuen poza, kale ateratze hori, eta gustora. Eta ilunpetik argira ateratzen dutena ikurrina izan zen, 76ko amaierako derbi horretan, Realeko jokalariek antolatu zuten ekimen hori, baina nola goratzen zu une hori, Aldageleko tunel horretan? Hor, momentu gutxian hor liburu bat idatzen laik, bila gauza gertatu ziren, goikoak ez direna futbolantzako, guretzat eta niretzat esan zen egun oso lantzua eta reflejoak erabili beharrekoa. Esatzen, gurik aliatu bezin pronto zelaira, ordu terdi lehenago, eta lorde lehenago aliatzen ginen, orduan esan ziguten, zegoela aukera hori eta jarri behar esan duen dana martxan adostu, eta danan adostasuna lortu, eta hitzegin, eta baina egia esan, etzen, sorpresa ikitzen egon, oso taldeak oso ondo hartu zuen, eta konturatu zen, momentua zela egitekoa ere, eta erabakietaren artean hartu benduenean, gero,
Gero zen oztopoa, grisari nola atera, nola egin, nola bar, porque ura jauzita zegoen dana grisez. Eta, gero, zelaia zegoen, nire uste dut zerbait usaintzen zuela, porque nire uste guzti atotxa inoiz hain, bete, eta, jendea zegoen armaretik kanpo ere, behian xerita eta bar. Eta, bueno, azkenean, lortu den, Urangak lortu zuen, bera esan zen pixka bat, lan bera eta bere arrebak, eta egin zuten, bere arrebak egin zuen Ikurrina, berak lortu zuen beste lagun batekin nola baitzea sartzea, atotxaraino, eta gero, armailetatik berak atera zuen, berak eman zigun, eta atera ginen. Eta, gero, esan zen zoragarria, ikaragarria, inoz, astuko ez dugun momentu bat.